Leire Berasaluze, musikaria, abeslaria, hainbat alorretan ibilitakoa musika munduan, lain taldean egintzen agian ezagun, baina beste mila gauzatan ere ibiltzen dena. Etxetik musikarako zena jaso zenuen, umetatik. Non gogoratzen duzu, nola gogoratzen duzu musikarekin lehenengo lotura? Nik usteet kotxesian, neonetikan, nik kasi kontzertu baten jaio nitzala, ez nire aitan Tapia Teleturian gara hartan uste Tapia Teleturia bandekin zeudela ja, eta kasi ja aitan kontzertu baten jaio nitzan, orduan ezin nun beste bide bat hartu, ez musikakin lotura auki beharra naukala usteet. Leire Berasaluze aipatu dugu, baina agian Leire Letu du ezela. Ezagunagoa, jende askokola deitzen duzu? Bai, jende askok ez dakin erabizena Leire Berasaluze dela berez, ez? Eta azkenen badan ere aitak hartu zulako abizen profesional bezala edo Leturia, bere bigarren abizena. Musikari baten etxean jaiota, musikari baten etxean ez dakit musika ze presentzia izaten duen, umetan gogoratza aldezu etxean. Musika asko entzuta altzen zuen etxean. Izugarri musika pila, bai, ez bakarrikan gaina trikitixa asko. Beti Tapia askotan gaina etxean eotezan eta eoten dauen dikan. Baina musika mota pilo bat egia esan, bai. Ez dakit musika eskolara joateko garaian, zautak eta egin zenuen, musika ikasi nahi zenuen. Bai, betean ikasi nahi nuen musika. Azkenen noiz ikusten nuen etxean. Eta 6 urteekin biolina ikasten hasi nintzen. 18 urte arte honitzen Loatza musika eskolan. Eta nolatan biolina da beste instrumentu bat? Aitak askotan jartzezun folk amerikarra etxean eta izugarri gustatzen zaiten biolina. Eta horretik aukerak eta esan. Musika munduan biolinarekin ikasi bai, musika eskolan, baina abesten ere bai, ez? Horre 15 urterekin Lorren zure doinua abestiarekin egin zenuten bideo bat, horrekin nolabait garrakasta edo, sona izan zuen bideo horrek, Kristina Arantzaberekin batera egindako bideo horrek, nola egin zenuten bideo hori? Izan zen, kasualidade bat, ez azkenian bilok oso laguna ginen, eta ni gitarra ikasten hasi nintzen ere kabuz, 14 urtekin, eta abesten, eta bertsioak ateratzen, eta eguzki hartzea joan ginen, Bilabonako Txabi parkea. Eta esan nion izu, bertxio hau dakat zure doinuana, abestuko dugu elkarrekin, eta lagun batek kasualidadez kamara bat zeukan, eta garra bat entzun, nola. Simple, bai. Eta abesti hori nolatan? Orduntxe gaina zen pilpilen lor taldea, eta abestioi gaztea irratin eta pilo bat entzutezan, eta orduan oso politia zen, eta nik uste asko pentsatu gabeko gauza izan, bate pentsatu gabeko egia esan. Ze gaina gure lagunak igozun YouTube kanalea, eta guk ez genekin ez da zertzan YouTube kanala garai hartan, nik uste arrakasta daukizula baita ere, ze izan zen lehenengo euskal coverra, ez? Nik uste izan zela klabea. Nahi gabe, baina hola izan zen. Hori izan zen zuen lehenengo pausoa edo esan daiteke, pauso garrantzitsua esango dugu. Eta gero hortik etorri ziren kantu txapelketetan parte hartzeko, ohitura hori, parte hartzeko erabaki hori, 2007an lehenengo aldiz, publikoaren saria lortuz, nola joan zen, nola gogoratzen zu kantu txapelketa hura? Oso politia izan zen, ze gaina horre baita gexurretan ibili ginen, ze nik nozkan 15 urte eta Kristinak 16. Orduan, nik ezin nun txikin euskal kantu txapelketan parte hartu behar nun, baina Kristinak ezin zuen. Eta alrebes, orduan gezurra esan genuen, eta esan genuen nik 16 urte neuzkala gezurretan. Eta publikoan sari erabazi genuen, eta oso politia izan zen, egia esan. 2007an publikoaren saria eta hurrengo urtean sari nagusia. Legalki parte hartu genuen, eta irabazin genuen. Nolako izan dira kantu txapelketa horiek? Oso emozionantea, eta batez nik uste ez dagoela lehiakortasun hori, gure gara egin behintzat guk ez nola bizitzen. Zan gehiago leku bat jendea zautzeko, izugarrizko lagunakin genitu egia esan, eta gure bateria izan den Jon Altuna, Ibartarra lainekoa, euskal kantu txapelketan zautu genuen, orduan bera. Zer abestu zenuten txapelketan? Jon Altunak beak idatzitako abesti bat, hitz galduak. Oso, 2008an markatuko dugu lain taldearen sorrera, edo? Hori da, bai. Lain taldea, son handiko taldea izan zena, dena oraindik ere. Nola sortu zen, zin izan zen lehenengo harria? Lehenengo harri hori nik uste izan zela zure doinuaren bideoa, ez? Hortikan hasi zen, jendea guri deika, baten, kontzertuk ematen dituzue, eta guk ez, eta
Eta esan genuen, bueno, pues, igual talde bat sortu behar dugu, ezta? Eta orduan, lagun taldea bildu genuen, Javi gure betiko laguna, inglesea gukin etortzez zana, Imanole bai, gitarrista, eta gero, Jon Altuna, kantu txabelketan ezagutu genuen, gure laguna, ez? Eta goatzen naiz, 2007ko Durangoko azokan etorri zitzaion Kristinai Aretxabaletako mutil bat, esan nahi zaizu, nahi zaituztet zuek, nire tabernan jotzen. Eta 2008ko apirilan 11an eman genuen bere tabernan kontzertua. Gogoratzen duzu eguna, egun zehatza gogoratzen duzu. Eta kontzertu hori jotzeko, Aretxabaletako taberna hortan kontzertua jotzeko, pentsatzen dut aurretik prestaketa lan serioa beharko zenutela. Lehenengo entsaio haiek nola gogoratzen dituzu, nolakoak izan ziren? Desastre bat, eta gaina, ez genukan kriston repertorioa, ez da, orduan, guaindik ez gunekan ez diskoik, ez ezer, orduan, abesti batzu genuzkan guriak, eta beste batzuk bertxonatuak, denetik, pixkazan, kontzertua pixka desastre, nik usteet, baino... Non entxaiatzen zenuten, nola moldatzen zinaten elkartzeko, entxaiatzeko? Claro, denak ikaslia ginen, orduan, ordutegiakin daola erresa izatezan, eskola bukatu, etxeko lanakin, eta gero etxaldian, juntatu denak, bai. Eta tokia bat zenukaten ensaiatzeko? Hori da, Bilabonako udaletxeak utzi zigun lokal bat, ensaiatzeko. Lain taldea, estiloa, nola finkatu zen lain taldeak estiloa? Baltzen egiten ze estilotako musika taldea egin ez zenuten? Nik uste ez genekila eta ez dakigula, oaindik. Bai pop bat ez lehenengo bidiskok, bai popea gehiago gerturatzeiala nahiz eta rock puntxu bat izan. Eta azkenekoa nik esango nuke bai dela rock aldea gehiago jotzen pop estiloa, ez? Baina, pixkat, indefinitua da. Lehen kontzertua desastre, gisa aipatu duzu, baina etzen horren desastre izango, zen azkenekoa izan. Nola geratu zinaten kontzertu horren ondoren? Oso pozik baitare, baina nik uste baita oso gaztia ginen, nik 16 urten euskan, baina gaitut 26, 10 urte pasaia eta ikustet oso urrun bezala, ez? Ezakit, bai. Aurrera jarraitzea erabaki zenuten, eta hor tartean beste gakoetako bat izan zen, Gazte Irratiko maketa lehiaketan parte hartzeko autu hori. Eta hor esan behar da taldeak ez zuela, erabaki zuzer horrek, ez? Erabaki zenuela maketa bidaltzea. Bai, izane grabatu genituen gure gitarrako irakasleakin bi abesti, eta ensaiatzea junitzen baten basan nien nahizu, maketa lehiaketara zeba ez du bialtzen. Eta santziaten eke, kriston gaizki daude grabatuta, ez du merezi, ridikulo egingo deu. Eta nik ez erresan gabe esan, bi alingoet, jake hola, igual kontzertu bat ateatzean, edo holako zerbait, eta gaina utzin nun Kristinan zenbakia, ez nerea. Orduan, klaro, inuxente una, abenduak 21, ez? 28 berkatu. Eta abenduak 29, deitu zien Kristinai bat baten, gazteatik, aizu, kaixo, lain taldekoa zea ez da, bai. Maketa lehiaketa irabazi zutela, eta Kristinak barkatu, baina gu ez gaurkeztu, eta kolgatu intxan. Baina maketa lehiaketa hortan saria lortu zenuten, horrek diru aldetik eman zizuen laguntza, kontzertua jotzeko aukera ere bai. Nolaiteko jartzuna eman zizuen, eta horre saldo kualitatiboa handia eman zuen taldeak. Bai, izugarria, eta baita ere horrekin etorri zen, diskoa grabatzeko aukera, elkar disketxakin grabatu genuen justu 2008ko udaran, 2009ko udaran, eta ja hortikan bajoa Durango kazoka, ez dakizer, kontzertu pillo bat, bai. Hor musika taldearen sorreran beste egitxikoetako bat izaten da musika taldeari izena jartzea. Hor atxegiteko guzti galdetu diet. Bai. Lain, zergatek? Egia nahi aldezu. Egia nahi aldezu. Aretxabaletako kontzertu hortarako, goendik ez geneukan izenik. Eta, klaro, esan zigun tipua, karteletako izen bat behar dut. Eta justo, Kristina, Javi, Jon eta Imanola izan egarako prestatzen. Eta egako sinonimotako lista hartu genuen, eta esan genuen, laket gustatzeu, ez bai taldia badao. Pues lain, vale, venga. Eta, tal cual, bai. Oso ondo. Azaldu dugu leirek bai, lain taldearen sorrera nolakoa izan zen, lehenengo pausen nolakoak izan ziren, eta lainen hasiera hartako bideo bat ikusti izango dugu honena, sorrerako lain nolakoa zen gogoratzeko.
2008an sortu zen lehen taldea, 2009an lehenengo diskoa kaleratu zenuten, izena irabazi zenuten, nolabaiteko sona bazeneukaten Euskal Herri mailan talde gisa. Nola gogoratzen duzu lehenengo diskoaren grabaketa? Azteko, claro, oso gaztia ginen, eta gu behin ia ez genuen estudio bat ikutu ez, eta oso prozesu politia izan zen, da berria, ez genekin nola funtzionatzen zuen disko baten grabaketak azken finean. Eta oso berezia eta politia izan zen, gaina elkarren oso ondo tratatu gintuzten, eta oso oroitzapen politia gordetzet. Horren ondoren kontzertu pila bat jotzeko aukera izan zenuten, ez? Bai. Udan batez ere, baina udatik kanpo ere bai, kontzertu pila jotzen dituzten Euskal Herriko txoko ezberdinetan. Bai. Nola gogoratzen duzu garai hori, plazaz plazako garai hori? Jo, izugarri politia, kiston oroitzapen politia azkat. Batez oso oroitzapen politia azkat, iparraldea jute ginen, ez? Zemen nik uste, egualden jendea hotzagoa gehala askoz, eta batez Gipuzkoan oso hotza gehala, ez? Eta iparralden, ez dakit, eromena sortzezan gure kontzertutan, eta ikeragarri izatezan. Bai. Hola, gogoratzen duzu plazaren bat bereziki o kontzerturen bat edo? Bai, Xenperen goatzen naiz, festa batzutan, Bendeta taldea orduntxe hasi berri zion baitare, eta beraiekin jo genuen, eta justu orduntxe zautu genitun baita. Eta izugarri izan zen, bai. 2009an lehenengo diskoa, 2011an Lehioak izenekoa, bigarren diskoa, bi urte horietan kontzertu asko jotzen dituzten, eta nola jarak izan duten 2011arako bigarren disko bat edo kaleratzea, ez? Bai. Pixkat hor taldeak beste salto bat eman zuen. Bai, taldeak beste salto bat eman zuen, eta baitare partaide bat gehiago sartu genuen taldean, Mikel Benito, Bilabanatarra. Ze azkenen diskoak ez dakit askoz pixu gitarrerogoa zeukan, eta ikuste genuen zuzenekotan beharko genula, ez? Eta orduan Mikel sartu zen taldean. Ze aldaketa izan zuen taldean sarre berri izatea, disko berri grabatzeak, nolako bilakaera izan zuen taldeak hasieratik? 2011ako etapa hortaraino. Hombre, bi urte bakarri pasazia, baina alaren ikuste pixkanak aldutzen gindoa zela, ez? 16 urte eta 18 urtekin, eta ja gurasuak ez gintuzten ematen kontzertutara, gu bakarri jute ginen gure kotxetan, eta bai, heldutze prozesu bat, ez? Azkenen ikustet lainen guk bizi izan deula gure gaztaro guztia. Bai. 2012an etorri zen taldearen reestrukturazio bat edo nolabaiteko moldaketa bat. Hor bai egin izan zela ez, eten bat edo, puntu eta aparte bat lainen historian. Bai, ze azkenen nola gure gaztaro guztia lainekin pasadeon bizitzan gertatzean gauzak. Imanolek Texasia jo nahi zuen ikastea, eta urte beteako zijoan, orduan, klaro, beste gitarjole bat genuen, orduan, Mikelek Joseba del Barrio ordiziarra izan zion, bernai zuen taldean sartu, eta bere bidez ezautu genuen, Kristina urte beteako juntzan baitare Bartzelonara, eta, ez dago Texas bezain urruti, orduan, noiz benka kontzertua animazioan edo etortze zan, eta orduan, baina, klaro, restrukturazio hortan, planteatzen genuen 3. disko bat, ez? Baina azkenen hainbesteko aldaketakin taldean, berrestrukturazio bat behar genuen, eta horretik izan zen nik uste baitare luzegoa prozesua 3. diskora ailatzeko. 3. diskori 2015 urtean iritsi zen, aurreko diskoatik 4 urte pasa zirenean, 4 urte horietan hala ere taldea ez zen geldirik egon, ez? Nolabait jarraitu zen duten? Bai. Hori, bai nire aldetikan Iker Lauroakin hasi nintzen, bere bakarkako proiektuan kolaboratzen, eta urte hortan bertan baitare Euskal Barrok Ensemble taldeakin Euskal Antikoa proiektuan sartu nintzen. Eta orduan, lainekin kontzertuak prestatzen hasi diskoa kaleratzeko, eta bai, 2015 urtea esan izan zen, nahiko eromena. Saltxa askotan sartu zinean. Saltxa askotan. Baina lainen diskoarekin, ez? Azteko eta behin lainen ateratzen diskoa 2015ean. Bai. Disko horrekin pixkat nolabaiteko beste aldaketa bat edo, ez? Ikusi zen taldean. Nik usteet aldaketaik haundina diskoak entzuten bali maituzu, tximeletak diskoakin etorri izan, ez? Ze zeukan zer ikusik igual hasierako lainekin, baina azkenen zan gure gaztarotik hasita heldutze prozesua pixkat reflejatzezun diskoa nik usteet. Dexente zeldugoa, askoz pentsatugoa, eta benetan nahi genuna transmititze genuen disko hortan nik usteet. Pixka letretan ere, zagian beste salto bat edo baduka. Baitare, beste salto. Beste gai batzuk edo, ez? Bai, hori da. Bai.
Eta estiloari dagokionean, hasierako lain hartatik, amaierako lain hortara, ez dakit, lain taldea 2016an edo, jo zuen azkeneko kontzertu, orduan amaitu zen, aipatu da, zure gaztaroa pasazten dutela talde hortan, antzematen da, ez, bilakaera hori. Kriston bilakaera nabaritzen da nik uste disko guztin zer, abestiro. Eta baita ere, azkenen influentzia handia dakar baita ere, Joseba sartu izanak, Joseba eta Mikel heldugoak ziangu baino, guk 25-24 urte geneuzkan, eta beraiek ja 30 urte zeuzkaten, eta batez ere metal mundutik zetoztin, eta orduan, beraien influentziak baita asko ikusten dira diskoan. 2016 urtean, erabaki zuen lainek agur esatea, edo guztea, etzen erabaki erraza izango. Oso erabaki zaila, nik uste denontzako oso zaila izan zela. Baina azkenen zaila mantentzea, ze gaztarotik hasi izan gauza, heldutzen dijoa eta bakoitzak baina responsabilidade berrik dazkau, lanian hastegea denok, batzuk igual baina etxe bat eroste dute, familia bat osatu nahi dute, eta noski, txokatu ite dute ez, holako hobi batekin hainbeste eman bai ozuna, eta igual bueltan ez dizuna hainbeste ematen baitare. Zaka, musika talde bati denbora asko eskaini behar zaio, asko. Eta zuek lain taldeari musika denbora asko eskaintzen zenioten. Hori da, ensaio pilo bat genitun, eta aparte, adibidez, Javi sukaldaria da, gure baxigolea, Jon bateriak zeukan lan orduk gauez lan itezun, orduntzan, ia imposiblea bihurtu zen ensaio batzuk kondiziotan itea, ez? Eta askotan, jatzainan kontzertu batea oso ensaio gutxikin, eta jatzainan komodo sentitzen edo gustora edo seguru estenatokin, eta noski, zuk ez dezu nahi emaitza txar bat eman publikoa, ez? Eta hori azkena. Orduan, erabaki genuen, pena handiz, ze familia bat izaten jarraitze dugu. Gero adibidez, bereekin afaltzeko gelditu naiz. Baina, pena handiz, musikalki gure, Lain taldea hor bukatu zen, hori aipatu dugu, baina esan duzu, 2015 urtean, beste kolaborazio batzuk, beste lan batzuten hasi zinala, tartean Iker Laurobarekin. Hori da. Aurrera jarraitu aurretik ikusiko dugu Iker Laurobarekin egindako lan horietako bat, eta ondoren jarraituko dugu, bere ibilbidea errepasatzen. Ez esan akiturik zaudela, samurtu egingo naiz bestela, eta ez zentzu honean, ez zentzu. Leire Berasaruzaren ibilbidea errepasatzen ari gara, lain taldean musika bizitzako denbora asko eman duzu, baina azkeneko urteetan aipatu dugu, beste bat proiektutan ere bai, Iker Lauroba aipatu dugu lehen ere, nola iritsi zitzaizun Iker Laurobarekin kolaboratzeko aukera hori? Lain taldeakin, behin baino gehietan jo genuen Lauroba taldeakin, eta olako kontzertu baten, oso harreman polita geneukan Lauroba taleinen arten, eta daukagu gaindikan. Eta olako baten esan ziten, bakarkako proiektua daukat, eta gustatuko ez daiten zuk nire diskoan parte hartzea. Eta hola hasi ginen, lehenengo diskoan parte hartzen, eta gero diskoan aurkezpenen, eta gero tonto, kontzertu ontara etorri zaite, eta horrengoa, eta azkenen bukatu dugu elkarrekin juten, kontzertu guztitara. Ez perrundasun dago, lainin aritu edo Iker Laurobarekin aritu? Hombre, ez dauka zer ikusik, azkenen oso musika estilo desberdina da, askoz musika intimogoa da, esango dugu, ez? Eta lekua jazteko ez da berdina, lainekin plaza baten joko gendun bezala, Iker Lauroban musika ez da igual plaza baten entzuteko, baizik eta areto baten edo tabernatxo baten, modulo saiago baten, ez? Eroso sentitzen zara, ez? Hoi da, oso eroso, oso pozina Ikerrekin egia esan. Hori bakarrik ez, beste hainbat proiektutan ere bazabiltza, ez da nola uztartzen dituzun proiektu guztiak? Batzutan komplikatua da, ze kontzertuk solapatzen zaizkit, eta batzui ez esan martzaie, edo beste batzui baietz, eta hola. Azkenen 2015 urtean baita hasi nintzen Euskal Barroka ensemblekin, Enrique Soliniz gitarjole munduan ezagunan gitarjole batekin, Tolosan bizi da guain. Eta Bea eta bere emazteak Miren Zeberiok emateute proiektua.
Baina, bueno, musikari guztik egia esan Madriden bizi dira, nahiz eta euskaldunak izan. Eta, egia esan kriston esperientzia izan zen musika mota hori probatzea, ez? Azkenen nik beti pop edo folk etxian, ez? Eta holako musikak entzun ditut, baina barroko garaiko musikak nahi oso urrutik geltzen zaizkian, eta esan ziatenen gustatu zaiela, hotxa eta parte hartzeko diskoan eta hola. Hasieran beldurra ez jonitzan, baina kriston esperientzia izan da, batez ere pilo bat ikasi dut musikalki, pilo bat, eta bidaiatzeko kriston aukera eman dit, Polonia, Austria, Suezia, Belgika, Holanda, pilo bat bidaiatu dut bereekin. Esperientzia hori ere ezberdina, ez? Ez dakit, esperientzia guztietara moldatzen zea? Bai, ez dakit, bai. Saiatzen naiz dena probatzen, saltxera naiz, orduan bai. Mikel Laboa katedralak emandako saria ere lortu zenuen, 2017 urtean, ez? Bai, Iñar Sastorekin batera, nolako esperientzia izan da hori? Jo, izan zen, beste maketa lehiaketako esperientzia bezala, Iñarrak esan ziten, leire bialingoet, aspaldi grabatutako abesti batzuk zian, ze Iñar Sastrekin grabatu nituen abesti hauek, lainen sorreraekin batea, eta bidali genuen, eta kasualidadez, esan ziguten, irabazin genula, eta ondo, guain, Iñarrekin daukau idea, pixkat zerbait grabatzeko, edo... Proiektu hortatik ez, ez da aurrera pauso batzuk etorri daitezke. Eta ez da aurreratzi dagoen, edo... Ez, datorren hastian gelditu gehala, hori bakarrik, orduan, beste gabe, ikusiko du, pasatzean, bai. Hemen saldoka proiektuetan, da Izaro Andresen azkeneko lanean ere zure aletxoa jarri duzu. Bai, aurkezpen kontzertutan, Izarotan laguna gea, eta azkenen Iker Lauroak baita berakin jotzen du, holaxe ezautu ginen Iker Lauroan bitartez, eta ixe eskatu ziten, Arriagan da Victoria Eugenian lagunduko nion bere aurreko diskoko abesti bat abesten, eta ixe animatu nintzen. Eta Gazte Irratian ere, kolaboratzeko tarte ere hartzen duzu, ez dakit eguneko 24 urte dozka, astea 7 egun, nola moldatzen zaren? Bai, ze aparte lan egiten dut, ni berez kriminologoa naiz, orduan pixka desberdina ez, baina Gazte Irratian juten naiz, bi astetik behin juten naiz, eta lehengo urtean neukan musika playlist bat iteko sekzioa, baina aurtengo sekzioa da erromeriko kantak hartu, eta nik puskatzea, ez? Edo, moldatzea. Nik zate puskatzea, zen eraitei normalien entzaizkio gustatzen. Eta nola moldatzen zara, moldaketa horiek egiten? Oso gustora nago egia esan. Oso gustora nago, eta beraiek baita, orduan, dena pozik egia esan. Oso ezberdin izango da, irratian aritu, eszenatokian aritu, ez dakit? Bai, ez dauka zer ikusik. Baina irratian hain rollo hona dake beraien artean, eta hain gustora sentiarazte zaitue, oso gustora juten naizela, egia esan. Musika munduak aipatu dugu, denborasko kentzen diztula, zure egunerokoa, zure horrek aipatu duzu, ez dakit, egunean, zenbat denbora eskaintzen diozu musikari? Naho, nik uste 24 ordu, lotan 8 gutxinez duten naiz, baina beste guztik musika entzuten naho. Gustatzen zait, egunero zerbait berria deskubritzea, batez barrokoakin hasi nintzanetik, batez flamenkoakin topean naho momentu enten, flamenko pilo bat entzuten, edo jazz, edo estilo desberdinak gustatzen zait entzutea. Orduan, oialde batetik eta gero, guain gazteako honekin, beti bertsiok prestatzen nahi naizela, gitarrai, gustatzen zaite, ordu erditxo bat sikiera egunen, dedikatzea. Musika munduan gauza asko egin dituzu gauza ezberdinak, zer egin nahiko zenuke? Zer falta zaizu? Ze galdera. Hola, eskatzen hasita. Bai, eskatzen hasita. Ez dakit, beti esatet ez, nire proiektu pertsonal bat, bai ez, baina nondik azkenen guain, hainbeste bidea iriki zait, ezagutzen ez nuen bidea barroko aldetik ez, eta izugarri gustatzen zaitela baita ere, adibidez guaintxe daukau barrokoakin baita, Euskal Barroko Ensemblekin Arriaga eta Kursal, maiatzak 17 eta ekainak 3, gure proiektu berria aurkezten, baina oraindik ez dugu grabatu, udaralden grabatuko dugu. Juan Sebastian Elkanon munduei birako abestikin zerikusia dakan proiektu bada, eta hoi prestatzen egia esan, ez? Eta gero, bakarkako proiektuana ikusiko dugu, mendik, denbora batea. Hasieran aipatu dugu, zure ere musikaria dela. Zure ibilbide guztia ez dakit nola ikusi duten etxean? Ikusten hasieran batez gaztitsua ginen, 15-16 urte lain sortu zen, hortan
hasieran beldurtuta zeuden, ez? Azkenen, nireitakoaki musika mundua zer dan, eta gaur hemen zaude, eta esatezun, hankak lurrian, ez? Hankak lurrian beti. Baina, bueno, oso pozik, egia esan. Etorkizuna, non ikusiko zaitugu, hemendik 2 urtera, 4 urtera, 10 urtera? Ez dakit ez da bi arrun nengo naizen. Baina, bueno, bain gozo ixe, Iker Laurobakin jarraitu, oso pozik nago. Adibidez, boentxe daukau alegin kontzertu bat, eskoriatzen beste bat, Ikerre baita azkenen oso liatuta dabil, izarron gitar jolea da, orduan, bueno, pixkat dena koordinatzen, ez? Eta gero ja, Euskal Barroken Ensemblekin, beste bira bat iteko asmoa Europatik, orduan, bueno, printzipioz, hoiek dian ere proiektuak, baina bate daki. Oso ondo. Leire Berasalduzeren ibilbidea ezagutu dugu, musika munduan hainbat gauzatan, hainbat txokotan ibilitakoa, baina orain elkarrezketa amaitu aurretik, hau ere kate motzean jarriko dugu. Leire Berasalduze prestago, kate motzean jarri eta galdera motz hauek erantzuteko. Hauek, motz eta azkar. Azkar da motz erantzuteko. Ados? Ados. Lehenengoa, musika talde bat. Kerobia. Abesti bat. Esnatu naiz. Zuri iratzargailuan, zer jotzen du? Lili eta Madeleine. Dutxan, zer abesten duzu? Glaukoma. Gotxean, CD-a, USB-a, irratia? Irratia gehen bat. Irratia. Gaztea. Musika entzuteko, viniloa, kaseta, CD-a, MP3a, iPad-a, mobila. Mobilan entzuten duzu musika. Eta viniloak ez dauka xarma berezia. Badauka, baina ez daukat momentu enten etxian, izurratzen zait. Oso ondo. Mendiala ondartza? Ondartza. Garagardoa ala kalimotxoa? Garagardoa. Egunkaria, pantailan ala paperean? Pantailan. Umetan, zer ezaren zenuen? Peskatera. Peskatera. Eta azken eta zailena, zuen musika taldea lain ez palitz, ze izten izango luke? Los desastres, olako bat. Oso ondo, Leire, eskerrik asko, gure aldetik erantzuteagatik, ona etortzeagatik. Ikusi dugu, Leirek ibilbide luze egin duen musika munduan, hurrengo astean berriz ere hemen izango gara, beste musikari bat, beste musika talde bat ezagutu asmoz. Besterik gabe, hurrengo astera arte, agur.